Dario Gomez. Orain ez du ezker Orman sartu. Ezker Besazki zongi. Altuna. Bote egin erazi. Euski Dariok. Eraman amezketarrak. Dario. Hau bai. Erralanta. Kaina izan da Jaso Altunak. Hau oraindik eta hundiagoa. Zortzian bote eta ia jendartera. Karagarri izan da, Erreboteak. Altueran dio. Botea egin eta ia lehenbiziko hilarako aurkietara joan. Hortxe duzu. Venga, aurren, venga. Besoa luzatu izan balute hartzeko moduan. Karagarria. Aurreko pilotaka da gaina, azkenengo hau ikuskarria.